Arratsalde on, astelehen honetan urtea betetzen da Maite Iririn kantaria zendu zela, berehala omenaldi berezia Euskal Herriko kantuzaleek, artistek gogoan baitute beti Maite Iririn aitzindaria. Boz ederra zuen, biziki landua eta... Kantaria miresgarria. Maite Iririn, bai, gure herriko altxor bat. Pertsona sanoa eta zintzoa. Eskuararen alde, Euskal Herrian alde, enfin, etengabe bere bizi osoan hortan ibili da. Seriosa, langilea zen, biziki. Pasarazten zuen, zerbait. Ah, Maite biziki umorea bazuen. Bere kaja, bere kemena musika ezagutarazteko. Hemen, emazte taldean sartu aintzin, Maitek bazuen bere baitan, emazteen askapenarako grina hori. Hori niz, kantatzen genituen edo behar zen independentzia ekonomikoa, politikoa eta erotikoa ere. Lehenik hasi zen borroka kantuekin, 25 urtekin, Bizkaian bere herriz herri ibiltzen zen, aberri eskola berriaren alde, kantuz, eta gero egun batez gudari bat odoletan zena laguntzeagatik eta poliziak tirokatu zuena, horregatik ihes egin zuen Bizkaietik. Bermeoko arrantza ontzi batetan hartu eta Baionaraino, eta gero Baiona hartu zuen Pariseko bidea. Hasi da koroekin, gero hasi da bakarrik. Gero sartu da lirikan hor ikasten. L'ombre douce est mon maître d'or. Anitz ibili da ikastolen alde, kantaldiak egiten. Jan gure ardi, nun dira hemen. Ni xantza berezia ukan dut ere, ikusgarri bat egin zen garaian, 75an, hor ziken ikusgarria. Euskal Herria ez da puskatzen, nun ez gaituzten guztiak hiltzen. Eta hor, lan egin dugu elgarrekin. Eta oroitzen naiz, bon, biziki bazakien zer nahi zuen, biziki enplikatua eta anitz memento pasatu genituen garai hartan elgarrekin. 1975ean, Francok ehotu zituen 5 militante, Frantziako MLF, delako M L F-ak, antolatu zuen martxa bat mugari buruz. Kantatu zien, beraz, eta nik ikusten du, gu jarriak ginen, eta beraz zutik, eta kantatu zuen, nola eman, amaren etxea defendituko dut, hori zen Gabriel Arestiren kantuaren lehen hitzak kanbiatuta. Eta hori oroituko naiz beti. Ezagutu dugu, hoa zen gure lehen zuzendaria. Maite Iririn eta segurki presuna zintxoa eta biziki kantari ona, ezagutu dugu ere kantu populuaretan ere historian zehar, 70garren eta hamarkada hortan edo lehen ore, baita ere Maite Iririn norbait zen, hala, guretzat, eta biziki ekarri daukugu eta pertsona sanoa eta zintxoa. Kantaria miresgarria, Maite Iririn, batzuen botza eta emaiten zuen gora, bere botza gora, eta boxatu gabe, eta dene buruekin egiten zuen, eta gaitzeko, eta lehengo kantariak dira, horiek Maite Iririn, Lourdes Iriondo, ez ditzu, eta horiek oro, hori dute piztu pixkat eta zinez eta hunkigarria. Zure begiek ene maitia, badute biek lili estia. Giroa bazen kantatzea. Baina kantuaren bitartez, mezulari ziren. Anitz gauza, kantu berriak ekarri du, anitz gauza berezitasun bat ekarri du, kontzientzia hartzeko. Eskualdun bezala, garaian bazen ere Bertzaldean izigarriko errepresioa. Orduan ez zen emazte errefuxiatu hainitz, eh? Ezautzen genituen gizon errefuxiatuen emazteak, baina errefuxiatu emazte hainitz ez zen, enfin, nik ezautzen ditut bizpairu, eh? Eta hori ere egiten, enfin, zerbait egiten du. Zentzura han, ez zen errex, han kantatzea, eh? Behar zuten eman beren hitzak zer ziren, eta hiltzupenak, eta hangotan debekatua, eta hola, eh? Han, baina hala, hemen ere, beste modu batez, lan berbera izan da ere. Delako eskual kontzientziari buruz, zerbait berezi izan da. Biziki oroitzapen onak ditut, bereziki denbora batez lan egin baitut berekin. Bera Parisen zen 71an, urte hartan, 343 emaztek izenpetu zuten agiri bat, nola hilortu zuten, erraiten dut hilortu ez abortatu, hilortu zuten eta beraz legearen aintzinean hobendun agertu ziren. Eta Maitek erran zaukun, ah, ba, nik ere izenpetu dut, eta erran zaukun erriño batekin, bo, Jokinek erran daut, bera, Maite zuk ez duzu hilortu? Ez, ez dut hilortu, baina izenpetu dut, ale. Eta ari nintzen orduan, ale, pentsatu nien, ze kuraia, ale, oai dela 50 urte, holako gauza baten egiteko. Maite Idirin, bai, gure herriko altxor bat, eta orduan nire lehen urratsak Maiterekin, 16 urtekin, lehen lotura egin nuen. Gero, elgarrekin ere, ibili gira, elkar muntatu zenean. Panoko karrikan zabal disketxean lan egiten zuen. Eta gero, gure irratian Passe Mignonen lan egiten nuenean, Maite heldu zen bere musika klasikoarekin, eta bazen ordu bat musika klasikoarekin. Eta oroitzen naiz, Maitek emaiten zituela, xehetasunak, disketaz, artistetaz. Eta oroitzen naiz, Biarritzen, kasinoan, eta leku ezagunetan ibiltzen zen. Gero bardin ibili da ere, Nafarroako herri tipi batzuetan, Baxe Nafarroan badakit Ahatsan eta hola, joaiten zela, baserritar edo artzainen munduan ere bardin kantatzen ziela, bi aldeak, bi, edozein lekutara joaiten zen. Ba, Maite oroitzapen goxo batekin dut, bere karra, bere kemena musika ezagutarazteko, pixka bat eginen begirada berezi batekin, bo, ez da eskual munduan behar bada hain ezaguna den musika klasikoa, baina bo, pertsona bat zen ere emazteen fabore, tekstu famatu hori Etxeparrena preseski kantatu zuen. Nik enuen biziki entzuna kantu hori, eh? Eta gero ateratu du diska bat ere, diska bat osoa, Aizpatasuna. Emakume, aizpatasunaren haizea du. Duela beraz, 50 urte ahizpatasuna aipatzen zuen. Guai ez da, hainbeste entzuten ere, nahiz eta feminista talde anitz baden, hala. Beti gogoan dut ere lehen kantu txapelketa egin zela Eyeralarren, Bernat Etxeparreren sort, apaiz izan zen tokian eta Maite Idirinek hori aurkeztu zuen, halako zorion handi batekin ikusten dut. Eta bazuen, hala, indar bat, bere baitan kemen bat, eta beti gauzak aitzinatzeko prest. Eta Neri gelditzen zaut emazte azkar baten itxura. Nahi zuen eskualerri hau salbatu ez dakit, <laughs> baina pixkat harri bat ekarri. Ez dira ahantzi behar. Ba, Maite Idirin, uste dut, pertsona baikor, esperantzaz bete bat ez dela ikusten dut, eta bo, ez dugu ahantzi behar, beste hainitz ez dela eta emazte bezala uste dut egin duela ere, egin arazi duela urrats handi bat guziei. Urtea gaur beraz, Maite Idirin zendu zela, bere azken adierazpen publikoak Lourdes Iriondo kantariari buruzko dokumental batean bildu dituzte, emazte aitzindari hauei buruzko filma udaberrian plazaratuko dute.